Gaurko geltokian ekoaldez hitz egingo dugu. Ekoizle txiki eta ertainen biltegiaz. Ekoizpen eta kontsumo ekologikoa dinamizatu eta sustatzeko ezinbesteko eremu bilakatu den horretaz. Noski, ekoalde ezagutuko dugu erreportaje baten bidez. Eta gainera zeresana duten solaskideak edukiko ditugu ekoaldez eta kontsumo ereduaz hitz egiteko. Beti bezala, errezeta goxo bat prestatuko dizuegu. Ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Jon Garairen eskutik ekoalde egitasmoa ezagutuko dugu. Ekoizpen ekologiko edo agroekologikotik datozkigun elikagaien biltegia dugu ekoalde. Eta biltegi horri esker, ekoizpen agroekologikoan oinarritutako elikagaien dinamizazio zentro bat lortu dugu. Ez dute zer inoiz zuri esateko, oiturazko egunkari eta irratiek ere ez lukete hobe egine. Ekoalde irabazi asmorik gabeko elkarte bada. Ekoalde ekoizle ekologikoek sortutako elkartea da, beraiek zuzenean. Eta hori da, akaso beste hainbat proiektuetatik aldentzen gaituena. Normalean kontsumitzaileak elkartzen dira, kasu hontan dira ekoizleak batzen direnak helburu argi batekin. Eta da, beraien komertzializazioa eta distribuzioa modu bateratuan egitea. Bakoitza bere egin baino, nola denon artean, egoerak probestu eta baliabideak probestu, benetan azkenean beraientzat ezinbestekoak diren prezio nahikoak bermatze aldera. Ekoalde gaur egun 76 bazkide ditu eta ekoalden sartzeko elementu nagusia bada Nafarroan ekoitzi edo laboratzea. Beraz, Nafarre elkarte bada. Hemen, gure ustez, ekoalde sortzearen arrazoia bikoitza da, edo helburu bikoitza da. Ekoalden dauden bazkideak, alegia ekoizle ekologikoak, bat egiten dute helburu batekin, eta bada elikadura sistemak berlokalizatzea. Alegia, gure ustez, gure helburua bada, bertan ekoitzi, bertan kontsumitzeko. Eta hori da gure ustez, naturari, besteak beste, egin diezaiokegun ekarpenik hoberena. Logikoa denez da, hemen behar dena, hemen ekoiztea, eta ez aldrebez. Hori da, elkartzearen arrazoi nagusia, eta bereziki, Nafarroan egiten ditugun produktu horiek, Nafarroan saltzea. Ekoalden hiru salmenta kanal ditugu. Norbanakoi saltzen diogu, etxetaraino eramaten dugu. Bigarrenik dendak, kontsumo taldeak, tabernak, hori nolabait profesionalak edo minoristak deitzen diogu bigarren kanal hori. Eta hirugarrena eta momentundan ekoalderentzat handiena dena kolektibitateak dira. Kolektibitateak dira ospitalak, eskolak, fabrikak, jantoki kolektiboak. Horiek dira gu gaur egun aurrera eramaten ditugu kanal nagusiak. Ez dute zer esateko, ezin zaitut bisitatu, berandolak ez ditirurik ematen. Gure ustez, ekoaldek badu bertute bat. Igual beste herrialde batzuetan ez dagona. Eta da zorionez, Nafarroan, ekologikoan, badugu segurako dibertsitatea. Eta ekoalderen barruan familia produktu guztiak aurkituko ditugu. Hori da gure ustez, zerbitzu egoki bat emateko bide bat ere. Alegia, norbanakoari, dendei, nahi duen guztiei, barazkiak, fruta, arrautzak, haragia, denetarikoa, arraina hemen ez dago Nafarroan, baina hori kenduta beste guztia ekoalden lortu daiteke.
Ekoalderentzat garrantzi bera dauka nolabait produktu bat komerzializatzea, zein produktu hori nola ekoizten den. Horregatik, gure elkartea apostu agroekologiko edo hildo agroekologiko bat badu bere baitan, ez? Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko geltoki saiora. Gaur hemen solasaldi interesgarria dakarkizuegu Ekoalde ekimena. Ezagutuko dugu Nafarroako ekoizle txikien banaketarako elkartea edo taldea, eta horretarako badaukagu hemen Anika Zepaenen lanean ari zarena, eta Zepaen izan zen nolabait ere Ekoalderen sorreran egitura aktibo bat, ezta? Hori da. Katrin Ginea geltokiko koordinatzailea, proiektu honen koordinatzailea, eta geltoki nolabait ere Ekoalderekin batera hasi zen bere ibilbidean, ez? Hala da. Eta Ibai Sueskun, ezagutzen zaitugu Herri Gora ekimenetik, eta hain zuzen ere elikagaien bilketa ekimen bat den neurrian ere Ekoalde bezalako ekimen batekin bat egiten duen elkarte bat dela esan dezakegu, ez? Hori da, ez? Eskerrik asko hemen egoteagatik eta ekin diezaiogun gaiari. Hasiko gara Anikarekin, berak nolabait ere ordezkatzen duelako momentu hontan Zepaeneko teknikari bezala ekoizle ekologikoen elkarte edo kontseiluko partaide zaren neurrian, nolabait ere Ekoalderen sorreran parte hartu duen elkarte bat zaretela. Nola sortu zen eta zer da Ekoalde, hola labur esan da? Ekoalde da iniziatiba bat sortu zela ekoizleen beharretatik, ez? Ekoizle ekologikoek aspalditik ari zirela pentsatzen olako tresna bat behar zutela. Ekoalde bilketa gune bat dela, esan aldugula, naiz eta askoz gehiago den nire ustez. Eta Ekoalde sortu da lana kentzeko ekoizleei, ekoizpenak bateratu ahal izateko gune zentral batean, ez, hiriburutik gertuen oainen dago kokatua, eta zerbitzu logistikoak eskaintzeko eta merkaturatzeko bide batzuk eskatzen duten kudeak eta guzti hori erresteko, ez? Ekoalde momentu honetan tresna beharrezkoa dugu, adibidez, jantoki kolektiboetan egiten ari garen lanean, Ekoalde gabe ezin izango genuke eskoletan menuak aldatu edo saiatu ospitalean bertako ekoizpen ekologikoak sartu. Eta neurri berdinean, baina beste ikuspegi batetik geltoki sortzen da, eta geltokik ekonomia sozialerako daukan proiektu horretan elikadura ardatz dauka, ez? Nolabaiteko beharra ere horrelako elikagaiak bertan sartu, bai sukaldean, bai bertako dendan, eta kontsumo eredu interesgarri hori martxan jartzeko, ez? Bai, noski, geltoki elikadura burujabetzaren bozgorailu bezala sortzen da, eta ekonomia solidarioaren eskaparate moduan, eta guretzako oso garrantzitsua da, noski, kultura sortzea elikaduran, eta elikaduraren inguruan, eta Ekoalde oso garrantzitsua izan da gure hasieretan, ez? Iaia gu baino pixkat beranduago jaio ziren, baina gure bidelagun izan da, geltokik hasieratik gure oinarrietan argi zegoen ekoizlearekin zuzenean lan egin behar genuela, bitartekaririk gabe, eta azkenean Ekoaldek hori erraztu digu pila bat, zeren azkenean ekoizlei erraztu die, baina guri ere azkenean guretzako dei batetan lortu ahal izatea bertako produktuak eta ekologikoak garrantzitsua da, bai dendarako, bai tabernarako. Eta hurrengo saltoa Herri Gorara egingo dugu,
Bueno, Nafarroako agerreko ekoizleak, beren produktuak, horiek denak kutxa batean sartu eta nolabait ere Euskal Herri guztiaren esku jartzeko bilketa eremu bat eukitzeak asko erresten du. Horrelako lan bat edo asko erres lezake? Bai, guretzako ekoalde bezalako proiektu bat ezinbestekoa zergatik. Bat, Anikak aipatutako arrazoiengatik, bai, zen lehen esan duzu ez, biltze zentro bat dela, ekoizletatik abiatzen dela, eta nik uste dut, bat, ahalduntzen ditu ekoizleak planteatzen dituzte bere kezkak, bere zalantzak eta bere helburuak, eta helburu horiei erantzuten dira, ez, horrelako zentro batek. Bi, guretzako oso importantea da politika publikoetatik eratorritako zerbait dela, zen esaten genuen, beste kasu batzutan esaten dugu, instituzioak ez dute egiten ezer, bueno, kasu honetan, bai, bai geltokiren sorreran, bai ekoalderen sorreran, hor instituzioetatik egin zen lan polit bat, ez? Orduan gu horiek guztiak babesten ditugu, eta gero ekoalderekin daukagun afinitatea oso handia da, ez? Bertako langileekin, bertako jendeekin, gauza asko konpartitzen ditugu, kontaktuak, behar dugu ezakize material, eta kasu partikular bat aipatuko du, guri Woldeak adibidez gertatu ditzaizkigunean, burlatan daukagu zentro bat, eta haizu ekoalde behar dugu leku bat gordetzeko gure material guztia. Orduan, joan ginen arazorik gabe, lagundu ziguten, eta horrelako harremanak sustatzea ekartzen du asko zer indartsua garela guztion artean eta eredu baten alde jotzen dugula, ez? Kontsumoaz ari garenean beti eremu pribatuan pentsatzen dugu, ez? Joera hori edukitzen dugu, gure joera da, dendetan, bakoitzak autu librean, saltzaileari egiten dion erosketa bat edo egiten den kontsumo bat, baina hitz egin behar da baita ere, badagoela konpra publika bat edo erosketa publiko bat, milaka euro sartzen direla, hain zuzen ere, elikagaietan gastatzen direla, hor badago nolabaiteko gaitasun bat, hain zuzen ere, horrelako biltegi batetik, instituzioak eta administrazioa interpelatzeko, ez da? Europan finkatzen dute erosketa publikoa 20%, PIB-aren 20% dela erosketa publikoa. Horren barnean dago elikadura eta elikadurakoa dauka potentzial handi bat. Eta egia da, dira milioiak eta milioiak hor sartzen direla eta askotan kriteriori gabe. Edozein gauza erosten da, edozein elikagai mota bai prozesatuak, ultrakongelatuak, ez dakit duela zenbat eguneko sukaldatua, transportatua, horiek daude gure eskoletan, ospitaletan, residentzietan, hori jaten ari da diru publikoarekin. Horrek ez du zentzurik. Hor badago kriston potentziala, kriterio batzu jarriko balira osasungarriak eta sustentagarriak diren elikagaiak erosteko, guretzat badaude hor 5 gauza edo 5 indikadore fundamentalak, da ekologikoa, bertakoa, freskoa, garaikoa eta ekoizleek hornitutakoa. Hori sartuko balitz lizitazio publikoetan, kriston sustapena egongo zen, ekoizpen ekologikorako, eta bultzatuko genuke ere trantsizio agroekologikoa, orain badaude ekoizle ekologiko batzuk, beti gero eta gehiago, baina benetan bultzatu nahi baldin badugu aldaketa bat, konbentzionalean aritzen diren horiek momentuz ez dutena ikusten igual merkatu bat edo ez dakitela nola egin, hor akonpainamenduaren bidez eta merkatuaren sustapen horren bidez egin ahalko lukete salto hori. Salerosketa publikoa ari balin bagara, publikoa jendeak herriak ordezkatzen du, eta gaiaren inguruan jendeari galdezka atera gatzaio kalera, ikusiko dugu mikrofono parean zer kontatzen digute. Oso interesgarri da, eta egin barko likena, ondo. Ongi, horrela adibidez haragiaren kalitatea eta hobetu daiteke. Bai, azkenian ondo dau, azkenian bertako gauza konsumitzea ondo dau.
Bai, noizbait ikusi dut, rotulazio mailan eta horrela, bai, Ekoaldea ikusi dut. Baina, bueno, ez nekien zehazki zer zen. Ekoalde zerbait entzunda daukatzeati ondalan, hartzen du Ekoaldetik uste dut. Orduan, eskaintzen ematen dute erosteko bertako produktuak, ez? Ni hala ere, nahiago dut erosi ja prestatutakoa eta bakarrizera berotzea eta jazta. Eta kaletik berriro ere solasaldira. Jarraituko dugu gure gonbidatuen gogoetekin. Eta gogoeta hoiekin jarraitzeko, Katrin, pilota zuri pasako nizuke, hitz egiten ari gara espazio publikoan edo salerosketa publikoan ematen den hartu emana, baina orain bai espaziora bueltatuko gara, ze espazio publikoak daude zeinean baita ere hartu eman ekonomikoak ematen diren, adibidez, geltoki, ez? Hala da, hori da. Azkenean geltoki sortu zen administraziotik sortutako proiektu bada. Bertan, atzetik proiektu hori sortzen edo egon ziren elikadura burujabetzaren inguruan dauden zepaen bezalako taldeak edo, eta proposamena udalari bota zitzaion, udalak onartu zuen, eta hau eredu bada argi ikusten dena, eskutik joan gaitezkeena, administrazioarekin harremanak onak direnean sortu daitezkeela olako espazioak. Horrelako bilketa gune batetik, irudikatu dezagun, pixka bat, noraino iritsi gaitezke. Ze kontsumo ereduaz ari bagara edo kontsumo ekintzetaz, jasangarrietaz noski, alternatiba ezberdinak jarri ditugu mahai gainean. Irudikatu dezagun, erdigune batean, Ekoalde bezalako erdigune bat, eta ze nora iristeko aukerak ditu. Guretzako da zoragarria, olako proiektu bat eukitzea, guri errasten digu pila bat, herrigora bezala, ekoizlea batzen dira hor, produktuak ere batu daitezke hor, eta karo, ja ditu guztiak batuta leku batean, ez? Hori da lehenengo arazoak ekidin alduguna. Bestetik, geltoki bezalako espazio batek ematen diguna guri ere da, ditugunean kanpainak beraik ere esku bat botatzen digute, jartzen dira hemen zerrendak, beraik ere daukate kriston disposizioa guztirako, eta niretzako politena da elkarlan bat sortzen dela, sare bat egiten dela, eta guztiok gaudela norabide berean, ez? Bakoitza izango ditu bere helburutxoak, baina azkenean helburu haundi bat eruntz bagoazela, ez? Eta Ekoalderen tresnarekin bide asko jorratu aldira. Osea, bai, batzutan, normalean Ekoalde baino lehen, ekoizle bakoitza jorratzen zituen bere bideak, ez? Bai bide luzeak eta bai bide laburrak merkaturatzeko, baina Ekoaldek eman aldu ekoizleek nahi duten heinean, batzuk nahiago dute jarraitu beraiek egiten beraien merkaturatzeko manerak, baina nahi badute hori utzi beste, beraien eskuetan jarraitzen du, Ekoalde delako ekoizleen tresna bat, baina ekipo baten eskuetan utzi aldute, bai jatetxeetara eramateko, bai komertzio txikietara eramateko, eta baita ere adibidez jantoki kolektiboetan saldu ahal izateko. Esan dezakegu horrekin pixka bat ekoizle txikiok nolabaiteko kontsumo kualitatibo batetik pixka bat kuantitatibo batetara ere pasatzeko beharra detektatua dagoela. Beharrezkoa dela are gehiago iristea jendearengana. Ez dakite ekoizle txikiek ekoizpena handitu behar duten edo ekoizle txiki gehiago behar ditugu. Nik ekoizpena handitu baino, esan nahi nuen, bakoitzaren ekoizpenetik eremu zabalagotara iristeko aukera. Bai, hori guztiz ados. Eta berez, erosketa publikoarekin aipatu duzun bezala, iritzi algara, hori, Nafarroako ospitalera, iritzi algara eskoletara, iritzi algara residentzietara, iritzi algara jantoki kolektibo askotara, eta egia da ekoizle bakar batek oso zaila duela olako lekuetara iristeko, batez ere arauak eta merkatuko arauak, administrazioko arauak eta merkatuko arauak
ez daudelako adaptatuak ekoizle txikien beharretara. Bukatzeko pixka bat esango genuke, igual hitz potoloa da, baina elikadura burujabetzarako norabidean tresna egonkor bat izan daitekeela adibidez hemen, Nafarroan. Nire ustez, bai, badago bidea egiteko, ze Ekoalde oso tresna gaztea da, eta ekoizleek egiten duten tresna bat da, eta hor badaude oraindik erabaki asko hartzeko, baina nire ustez bai. Bai, nizut esperientzia gehiago behar duen zera proiektua izan daitekeela. Bidea egiten dugunean erronka sortzen dira eta baldintzak ere sortzen dira. Orduan, batzutan indezakezu gauza batzuk ongi edo hobeto eta beste batzutan okerrago. Hola ikasten da, ez? Ospitalean egotearena, gure aurrek eskoletan elikadura ona izatea ere, nik uste dut Ekoalde denbora gutxian bide ona egiten ari dela, ez? Hobetzeko noski baiet eta asko egiteko beti, baina... Sentitzen dut, Anika, denbora joan zaigu, egia esan horrelako gaiek askoz gehiagorako emango lukete eta ematen dute, beraz, espero dugu zuen aurpegia beste batean ere ikusi ahal izatea. Hontaz hitz egiteko, Ekoaldek gauza bat garbi uzten du. Batetik, ekoizleek sustatutako behar batetik abiatzen den ekimen bat dela, eta oroitu behar garela ekoizpen ekologikoa nahi balin badugu, kontsumo auto ekologikoa egin beharko dugula, derrigor bestela hori ez dela gertatuko, eta alternatiba horren bidean sortu zaigula Ekoalde. Kaixo, gaurko errezeta da ahate magret bat egingo duguna eta probesteko jarriko dugu azalore saltsa bat. Ere bai jarriko dugu platerean kuskus bat azalorerekin egina. Horretarako egingo dugu azalorea zehetu eta salteatu pixka bat beste barraski batzukin eta hori izango da gure gaurko platera. Hasiko gara ebakiak egiten azalean. Horrela jarriko dugu sarteginean eta hasiko da askatzen errazagoa grasa hori. Orain botako diogu gatza eta piper txuria, jasuntan, bi aldeetatik. Eta jarriko dugu sarteginean suabe-suabe, bale? Bale, orain egingo dugu kuskusa. Horretarako lehenengo jarriko dugu pozatzen sartegin batean tipulina pixka bat eta azenarioa, bale? Bale, beste alde batetik hartuko dugu gure azalore gordina eta raiatuko dugu ere bai, pixkat lortzeko kuskusen forma. Horrela badugu, hori, semola bezala, baina barazkia. Eta horrela geratzen da, bale? Pixkat, hau da behar dugun testura. Jarraitzen dugu koipe pixkat kentzen, eta salteatuko dugu bitartean gure azalorea. Horretarako, badugu ja azenario eta tipulina sartegin batean, eta botako dugu komino pixka bat, piper rauntz pixka bat, pistatxo batzuk, eta azalorea eta gatza, bale? Bale, orain azalore saltza ingo dugu. Horretarako, botako dugu azalore pixka bat hemen. Gurina, gatz pixka ere bai, piperrauntza ere bai, eta olioa ere bai, bale? Eta ongi berrindu.
kuskusa dugu ja prest, eta horrela geratzen da. Bueno, atea dugu ja egina azalatik, ja kurrustari geratu da eta ondo. Eta beste aldean gordin-gordini dago, bale? Beraz, oraina falta zaiguna da beste alde honetatik egitea. Bueno, 5 minutuak pasa dira ja, eta moztuko dugu atea. Eta jarriko dugu ja platerean. Horretarako, lehenengo saltza pixka bat. Gure kuskusa. Eta ate busketak. Bale, honek behar du gatz larri pixka bat, eta zebollino pixka bat, eta prest dago ja. Hortze gure gaurko platera, azalore egosi batzuk probesten. Ogon egin... Ekoizle ekologiko txiki eta ertainek sortu dute eremu bat zeinetik jendarteratu beraien produktu edo mozkinak. Orain ateak zabaldu behar dizkiogu egitasmo horri, bai erosketa publikoari dagokionez, baita ere gure kontsumo harremanetan txertatu dadin. Ekoalde prest dago, ea guk erantzuten dugun neurrian. Badakizue ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.